Eguerdion. Bai, denboraldetik justo esamar gabiltzanez, lehen bailen hasi nahi dugu. Nafarroatik ere ekarri nahi izan dugu aportazio txiki bat jardunaldi hauetara. Eta antolatzailei bene-benetan eskertu nahi diegu emandako aukera hau. Asteburuetan jolas, txango eta solas izenburuarekin, Nafarroako Burlatako Askatasuna Institutoan euskararen erabilera aisialdian bultzatzeko egin duten esperientzia azalduko igute. Nire ondoan dauden Cruz Gartxaindiak, Atarrabiako euskara teknikariak. Oiana Beloki, Atarrabiako Karrikaluze aisialdi elkarteko koordinatzailea, eta Oian Eder Indakoetxea, Atarrabiako Askatasuna Institutoko irakaslea eta zuzen ordea. Denbora gehiagik kendu gabe, nahi duzuenean. Bai, entzuten da. Musika oso ona da, baina kendu, zerez. Oso talde ona da, Bueno, Nafarroatik ere. Eske horrek ere, Nafarroatik ere etorri gara. Bueno, unik Atarrabiako egoerari buruzko datu batzuk emango ditut. Kokapen geografikoa, eskualdearen ingurukoak eta gero euskarari buruzko datu batzuk. Eta gero udaletik bultzatzen ditugun hainbat ekimen erabilera areagotzeko. Bueno, Atarrabia Iruñerriko herria da, beste 10 batekin batera, 12.000 biztanle inguru ditu, eta eremu mistoan dago. Kilometro karratu eskaz du, oso txikia. Nafarroainez egin zenean, ibilbidea hiru herritan banatu genuen. Ezin izan genuen gure herrian egin. Halaber, ezaugarri batzu baditu, nortasun handiko herria delako, naiz eta Iruñaren alboan bizi, bertako jendeak gogorra utzi dio herritar edo herri izaera horri. Hori nabarmentzen da, gauza batzuen artean, ni uste dut Iruña herri mailan euskal sentimendua handien duen herria dela. Hori ikusten da hauteskundean emaitzan. Momentu honetan, 17 zinegotziatik 9 abertzaleak edo baskoak edo dira. Bueno, herrekimena esan duen moduan oso indartsua da, eta sarea oso ongi antolatua. Euskararen inguruko erakundea baitugu, Karrikaluz elkartea, 10 urte beteko ditu orain, ezinbestekoa izan da, azken urteotan, Atarrabian izan den Euskararen inguruko mugimendu honetan. Euskararen euskaraz taldea ere hor dago, bakoitzak bere arloa jorratzen du noski. Eta, horre euskaltegire badugu, IKA, guraso elkartea, Idoskia guraso elkartea oso ongi antolatua eta, ikastetxe arloan, euskararen aldeko mugimenduan haunitz ibiltzen dena. Eta gero kultur arloa lantzen duten hainbat elkartere badaude, Etxebeltza elkartea eta bar, baina hizkuntzarekin zerikusia duten ekimenetan gehien bat lehen aipatu ditudanak. Eta, gero, euskararen inguruko datu batzuk ematearren, ezagutza 14% edo euskalduna dela esan genezake. Beste horren beste, euskalduntze prozesuan edo erabat euskalduntze prozesuan. Hor sartu aldira, lehen esan ditugun sasi, erdi, tarteko eta guztiak. Erabilera beste kontua da. Lehen hemen arabarrak entzun ditugu, eta horrekin gertuago gaude, ez dakit, Gernika Lumoko koekin baino, ez da. Azken 2005 egindako azken neurketan, 3% edo. Behera egin du, Karrikaluzek egindako 3 azken neurketetan behera egin du oro har, baina gazteen artean gora egin du, pixka bat. Zerbait da. Ordenantza udalaren, udal bizitzaren barruan edo ordenantza, ez dugu euskararen ordenantzarik, 2 onartu zituen udalak, baina de facto ez ziren martxan jarri argitaratu ez zirelako beste kolore bateko jendea zegoen orduan agintean. Orain 3. saioa egin dugu eta prozesuan dago.
onartu da, baina, bueno, aztertu behar da berriro, eta oso ordenantza ausarta gainera. Bueno, udalaren egoerakin jarraituz, langileria eta produkzioa pixala epatuko ditut. Produkzioa normalen elebitan egiten da, hori gustaren zaie. Kalle, Maior, Kalle, euskaraz jartzea hori gustaren zaie. Eta langileria hor ere hutsune galanta dugu. Badira langile euskaldunak, baina egon behar duen tokian ez daude. Hau da, jendearekiko harremana dituzten langileak gehienak erraldunak dira. Irakaskuntzari behiratzen badiogu, matrikulazioa, 3 urtekoen matrikulazioa 150 ingurukoa da. Uste datu nahiko polita dela. Eta baditugu ikastetxe, ereduko ikastetxeak publikoan, sare publikoan eta pribatuan. Osea, parezidan de ikastola pribatua da, eta gero atargi ikastetxea sare publikoan. DBH egiteko sare pribatuan badute aukera, baina sare publikoak burlatara joan behar dute. Ez pentsa burlata izugarri urruti dagoenik, kilometro erdi batera. Gero, eredua ere badago, pribatuan eta publikoan. Bueno, publikoan jarri digute orain British izeneko historia bat, ez dakit zen haste den, baina, bueno, hor dago. Haur eskolan, eskaera handiagoa da, gaztelerazko baina problema teknikoek agintzen dutenez, oraindik horretan jarraitzen dugu. Badugu gela bat euskaraz, bestate gazteleraz, 3 maila diferentetan. Musika eskola ere, komuna dute atarrabiak eta burlotak. Eta horre, amankomunak diren gaiak, hor bi gai badira, taldean ematen direnak, euskaraz eman daitezke, eta gero banakakoetan irakaslaren arabera. Euskaraz bali badaki, ongi, bestela ez dago aukerarik. Esan dudan moduan, euskaltegia badugu, IKak badu euskaltegia, kulturetxean montatua dagoena, eta azken urteotan, berazko joera edo ikusten da, baina, bueno, horren aurtengo daturik ez dugu. Bueno, eta beste kontu batekin jarraitzeko, udaletik euskararen erabilera areagotzeko egiten ditugun ekimenak edo bultzatzen ditugun ekimenak. Bueno, alde batetik administrazioan eta harremanak euskaraz egiteko kanpaina batzuk egiten ditugu. Hor aipatu den transmisio kanpaina bat, familia bidezko transmisioa egiteko, jaio barriei bilatzen digolako liburuska bat, babero batzuk. Merkataritzan ere baditugu egitasmo batzuk, emun kooperatibak egiten dituenak, elkartetan ere. Gero mintzakid ere lehen aipatu da. Mintzakide egitasmoarekin ez da egitea 4. urtea edo daramagun. Eta, bueno, nahiko ongi doa. Eta gero, ikastetxekin bereziki egiten ditugun egitasmoak edo kontuak, bueno, lehen omen aipatu dira bertsoaritza eskolan egitasmoa, antzerki asteak, ikastaroak egiten ditugu genero ikuspegitik euskaraz ere, irakaslei zuzenduak aurrizkerari buruzko ikastaroak, pentsazazue, hango monitore gehienak, euskaldun berriak direla, orduan aurrizkera hori falta dutela. Eta erabilerarako beste ekimen batzu, ohiko tailerrak, dantza, plastika, kirol jarduerak ere egiten ditugu, euskaraz, kirol zerbitzuarekin, kanpaldiak, euskaraz bizi egitasmoa azterketa fasean, hau da, dirua balin badago egingo da, bestela ez da egingo, eta gero hona ekarri gaituen proiekturi potoloena, aisialdi proiektu handia, eta horren baitan leudeke hainbat, Oianak hobeto esplikatuko ditu, olako tailer berezi batzuk, txikienekin hasita eta eta batxilergoko ikasleekin bukatu arte, eta hori da orain egiten dena. Asmoa da ere noizbait ludoteka zerbitzua edo paratzekoa, orduan izango genukeia ziklo osoa osatuta, eta gaina, likatzen duena, maila batetik bestera likatzen duena, eta baina, hori beste kontua da, eta hori Oianak,
ongi esplikatu gaize. Bueno, egunon, ni kontatzera noa gehien bat gazteekin egiten dugun lana. Kruzek esan duen bezala, txikiekin eta ezain txikiekin ere baditugu egitasmoak, baina honekin hasi ginen eta hau kontatzera gatoz. Orduan, asteburuetan jolas, txango eta solas da erabiltzen dugun esaldia gutxi gora bera guztien aisialdia adierazteko edo gure esaldi eslogan modukoa. Baina berez Iseka gazte taldea sortu dugu eta hori kontatzera nator. Orduan, gazteekin hasi ginen kuadrillategi egitasmoa egiten, eta hori egitasmo hori 2 urteko egitasmoa zen, eta ikusi genuen gure realitate soziolinguistikoa ikusita beste motatako proiektu bat behar genuela, bai. Kuadrillategin planteatzen zena zen ia gehien bat kuadrilla euskaldunak lortu behar genituela, eta hor egitasmoaren baitan beraien erabilera handitu eta hobetu eta bar. Antzer gertatzen da, ez dagoela kuadrilla euskaldunik, edo oso gutxi, orduan, nolabait aldatu bar izan genuen izaera, bai, orduan sortu genuen Iseka gazte taldea. Hori ikusten genuena zen, behar genuela urtez luzatu egitasmoa eta 6 urtetan luzatu genuen. Orduan orain, dago prozesu bat non gazteak DBH-ko lehenengo mailan sartzen diren eta DBH-ko 2. mailan bukatzen duten gurekin, nolabait, bukatuko mila tartean. Orduan, gure helburu orokorrak potoloena testuinguru akademikotik kanpo gazteak motibatzea euskarara normalizatuan erabiltzera. Hori da gure potoloena, bai, euskara elkarte batetik sortzen da egitasmo hau, orduan hau da helbururik potoloena. Baina egia da ere, nerabeekin eta gazteekin gauden heinean, beste helburu batzuk ere behar ditugula hor jarri, ezta? Orduan, ikusita ze adin berezia den hori, gazteen garapen sozial eta pertsonalean ere lagundu, eta beharrezkoak dituzten tresnak eta eskaini, ez? Iruditzen zaigulako ere horrek ematen diola beste balore bat egitasmoari. Orduan, horrela, helburu zehatzak aztertuta, linguistikoak igual izango dira hemen gehien bat aztertuko ditugunak, hor gure realitatean gutxienez ikusten duguna da gazteek euskaraz ikasten dutela, baina gero ez dugula erreztasunik, ez jariorik egunerokotasunean erabiltzeko. Orduan, tresnak eman gazte horiei euskara era normalizatuan erabiltzera. Eta gero, lagun arteko hizkeran eta gazte hizkeran. Ze hor bai utxune bat dugula. Azkenean, gu ikastolan edo eskolan ikasia gara, gurasoak erdaldunak ditugu, eta kaleko hizkera hori da falta zaiguna. Orduan, tailer hauetan saiatzen gara, guzti hori lantzen modu naturalean eta ez akademikoa edo ez txapa moduan baizik eta jolasean eta gureak egiten. Gero garapen pertsonalaren aldetik, neskamutien arteko berdintasuna lantzen dugu, ze iruditzen zaigu beharrezkoa dela, parte hartzea eta konpromezuaren baloreak ere transmititzea garrantzitsua iruditzen zaigu, azken finean gazte hauek izango dira geroago parte hartuko dutenak herrian eta bere konpromezuarekin eragileak izango direnak, orduan, hori lantzea ere garrantzitsua da. Munduaren iparra eta hegoaren arteko ezberdintasunak ere lantzen ditugu, balore positiboa iruditzen zaigu, eta gero, aisialdi ez kontsumista eta kontsumo arduratsua ere lantzen dugu. Baita ere, sexualitate heziketa indartzea iruditzen zaigu garrantzitsua, ez bakarrik adinagatik, iruditzen zaigu gure heziketa prozesu osoan falta den zerbait dela, eta hortxe dago. Orduan, helburu guzti hauek gure baitan daude eta ekintzak egiterakoan kontutan hartzen ditugu, bai. Noa pixka bat azkar bestela ez digu denborarik emango, bale? Kontatuko dizuet pixka bat ezaugarriak. Nori zuzenduta edo, burlata eta arrabia eta uharteko gazteei, 12 eta 18 urteko gazteei zuzenduta dago. Larun batero elkartzen gara, hori da gure plana, 4:00 6:00 Urritik ekainera gutxi gora bera, ikasturtean zehar.
Eta gero egite ditugu asteburuetako kanpaldiak. Egite ditugu 3 kanpaldi urtean zehar, eta gero udako kanpaldi bat. Hori izango zen nolabait gure sarrera beraiekin. Osea, esan nahi dut 2 orduz gaudela astean beraiekin. Eragiteko, bueno, denbora eskasa dugula esan nahi dut. Baina, bueno, hortxe gaude. Taldeak, hori izango dira, osea, bereiztutak daude adinka orduan. Txikienak dira Artaburuak, DBH lehenengo eta 2. mailakoak, igual pasako dut hori. Orduan hemen gehien bat euskararen erabilera lantzen dugu, eta talde izaera. Lehenengo 2 urte horietan pixka bat taldearekin identifikatuak sentitzea, Iseka gazte taldekoak direla sentitu behar dutelako, ezta? Gero, 3. eta 4. mailan paspanak dira, eta jorratzen ditugu beraien intereseko gaiak. Beraiek dira protagonistak, eta nolabait esatu dute ze gauza egin nahi dituzte. Eta gero baita ere aurre zaintzea lantzen dugu sexualitatearekin, edo drogo menpekotasunekin, edo horrelako gaiekin. Eta gero batxiller lehenengo eta 2. mailan gehiago litzateke ipurbeltzak dira hauek formazioa landu beraiekin. Berriz ere zikloa izteko eta beraiek begiraleak izatera animatzeko. Orduan egiten ditugu formazio saioak eta elkartegintza landu. Igual ez dira begiraleak izango, baina izango dira dantzako begiraleak, edo izango dira malabare taldeko partaideak. Pixka bat horren arira, azken finean beraiek euskal eragileak dira momentu horretan, eta pixka bat herriko sare horretan nolabait txertatu, pertsona hori, eta ez bakarrik euskal eragilea delako, baizik eta parte hartze hori iruditzen zaigulako interesgarria. Hau metodologia da pixka bat gure fuertea, orain arte igual da orokorrean egitasmo normal baten azalpena, baina uste dugu hau gure fuertea dela. Orduan, esaten dugu 6 urtetako prozesu sistematizatua dela, pentsatua, ze egingo dugu lehenengo zikloan 2. eta 3. eta horrek ematen dio nolabaiteko sendotasun bat. Gero, ikusten dugulako ere, gure gazteek, gure inguruan ibiltzen direnak behar dutelako 6 urtetako jarraipen bat, benetan ikusteko euskararen erabileran eragina izan dugun ala ez, 2 urterekin ez dugu ezer egiten, eta baita ere 10 urterekin esan nahi dut zaila dela hau aldatzea, baina 6 urterekin gutxienez gauza batzuk gero ikusiko ditugunak aldatzen dira. Eta hori, 6 urtetako plangintza hau ere ematen du aukera erabiltzaile izatetik begirale izatera pasatzeko, ez? Eta guretzako horregia ematen dio beste puntu bat. Orduan, nolabait taldearekiko abia puntua da gazteen motivazioa eta interesa bereganatu. Gure ekintzetan ez dira apuntatuko gurasoek esan dietelako edo irakasleren bat, edo ez beraiek erabaki behar dute etorri ala ez, beraiek ematen dute izena, sartu dute postontzian eta beraiek erabakitzen dute nolabait. Orduan, berez motivazioa beti etortzen dena motivatua dago, eta hori hasten gara erdi ongi. Gero, oinarria, talde izaera hori mantendu behar dugula 6 urtetan zehar eta indartu behar dugu. Azkenean beraiek sentitu behar dute gazte talde baten partaide direla eta beste batzuk baino hobeto pasatzen dutela eta pixka bat balore positibo guzti horiek emanez, ez? Nolabait, momentu zoriontsuak sortuz, ez? Azkenean, ikusten dugulako euskara lotu behar dugula, lehen ere komentatu da hemen mailan, euskara lotu behar dugula momentu politekin, ez bakarrik eskolako jarduerekin, ni adibidez pertsonalki da hori bizi izan dudana txikitan, ikastolan, euskaraz hitz egin, eta geroago izan da non sentiberatze hori lortu dudan, eta karo, sentiberatze hori lortzeko momentuan ez baduzu mailarik euskaraz hitz egiteko, askoz ere zailagoa da zure bizitza euskalduna bihurtu, ez? Orduan, 6 urtetako urte horietan mantentzen ditugu nolabait euskara entzuten, euskaraz jolasten, euskaraz ligatzen, euskaraz
txantxak egiten, eta bueno, bere momentuan beraien erabakia hartzeko momentua iristen denean, bueno, erraztasun gehiago izango dute. Orduan, talde izaera hori indartu behar dugu. Gero, helbururik gabeko ekintzarik ez dago, naiz eta ekintza txiki eta xumea izan helburua izango du, eta horrek ere ematen dio beste puntu bat. Eta gero gazteak dira beraien aisialdiaren protagonistak. Gu begiraleak gara, begiraleak zerbait esateko, gu gara hor ondoan gaudenak nolabait, eta noizbait mugak jartzen ditugunak, baina beraiek dira beraien aisialdiaren protagonistak, beraiek erabakitzen dute nora, noiz, zergatik, eta hori gure esku badago, noski Parisera ez gara inoiz joan, kanpaldiz. Baina, aber dirua dagoen, egunen batean. Orduan, euskararekiko gure metodologia, lehen ere komentatu dut, inoiz ez dugu esaten euskaraz hitz egin behar duzu, esan dugu, lehenago, baina, baloratu dugu ez zela gauza positiboa, ez dugula horrela ibili behar. Orduan, bestaldetik, ekintzak ere euskararen erabilera indartzeko zuzenduak daude, jolasetan hitzak sartzen ditugu eta nolabait beraiek ere bere erabilera hobetzeko. Eta begiraleen erreferentzia handia dela ikusita, gu erreferente garen moduan gure bizitza euskaldun du, nolabait, eta beraiek kalean guri ikustea euskeraz, eta bar. Gehiago berritzailea da, egite ditugun ekintzak, normalean burua uzten dugu ere gauza berriak egiteko, begiraleak lotxagabeak gara ere, eta horrek ematen dio, beraiei eskatzen diogu lotxak kentzea, guk ere kendu behar dugu. Gero, egiten ditugu, adibidez, elikadura osasuntsua, praktikoki nola lantzen dugu kontsumoarena, guazen merendola osasuntsu bat egitera, adibidez. Zirikatzaileak gara, urarik gabe, urarekin, eta denak bustitzen gara, azken finean, Denak sartzen gara roi horretan eta momentu oso politak bizi dituzte euskeraz. Eskolatik kanpo, gurasorik gabe eta lagun artean. Denak garbitzen dugu, ardura hor badu bere puntua ere, uste dugu beraiei handiak direla sentiarazi behar ditugula, eta denak garbitzen dugu, denak egiten ditugu txandak, eta gero baita ere komentatu da, eta iruditzen zait oso importantea dela kontaktua edo afektibitatea. Azken finean ez hitzailea gara, baina pertsona gara, herriko pertsona gara, ezagutzen gara, eta ez dakit, azkenean maite gara, eta horrela da, Eta beraiek ere hori sentitzen dute, eta puntu oso positiboa da guretzat. Eta gero, ebaluaketa betikoa da. Ebaluaketa jarraia egiten dugu, urtekoa, beraiek ere ebaluatzen dute programa, eta gero euskararekiko dugun neurria edo, minimoa da beraiek guri euskaraz hitz egitea. Hori da, nik usteia beraiek ulertu duten gauza bat, baina baloratzeko momentuan gehiago baloratzen dugu euskararekiko duten jarrera, eta etorkizunean izan daitezken hiztun horiek nolabait euskararekin harreman polita izate hori, benetan euskaraz hitz egitea baino beraien artean, denok dakigu zaila dela. Orduan, hori da pixka bat guk egiten duguna, eta orain Oian Ederrek kontatuko du bere papera, instituto paperean, zelan egiten du. Bai, kaixo, eguerdion. Oianak dena esplikatu du, oso argi utzi du, beraz, motz izaten saiatuko naiz. Askatasuna ikastetxea Burlatan dago kokatua, nahiz eta Atarrabian eramaten den egitasmoa aurrera, eta badauka arrazoi bat, izan ere egitasmoa dago bideratua 12 eta 18 urte bitarteko ikasleentzat, zuzendua dago beraiei, eta 12 eta 18 urte bitarteko Atarrabiko gazteak Burlatara datoz ikastera. Burlatako ikastetxea askatasuna bada kontzentrazio ikastetxe bat, bertan elkartzen dira 25 herri ezberdinetako ikasleak, guztira 570 ikasle dira urten, eta bai Burlata, Atarrabi eta Uharte herrien artean osatzen dute jaunezkero 350 ikasle baino gehiago.
Ikusten duzue, egitasmo hau zabaltzen dela publiko handi batera, esan bezala 350 ikasle baditugu guk ikastetxean 3 udalerri hauetakoak, eta, bueno, normala den bezala, urtero kurtso hasiera guztietan elkartzen gara iseka gazte taldearekin, eta beraiekin koordinatzen dugu ikaslei zuzentzeko informazio guztia eta emateko nola egin, egitasmoa nola helarazi, azken batean ikasle honi, ezta? Beraz, hori da, guk ikastetxetik eskaintzen duguna, ezta, zubilan hori. Azken batean ikasleak gurekin daude, ikasleak dira azken batean gazteak eta proiektu hortan parte hartuko dutenak, eta, bueno, nola bideratzen dugun hori guztia, esan bezala kurtso hasieran elkartzen gara, eta urtero badator oiana gurekin egotera eta esplikatzera, eta kurtso hortan zer egingo duten esplikatzera, eta nola duten intentzioa zabaltzeko informazio hori guztia ikasleen artean, ezta? Aurten adibidez, aurreko astean etorri ziren, urrian 12an, eta, karo, gu ja bagenekin bazetoztela, eta, irakaslegoaren artean informazio horria pasa genuen, gehien bat izutu ez zitezen, etorri ziren, mozorrotuta, eta ikasleen artean, egon ziren triptikoak banatzen informazio horriak, izena emateko, ez da. Orduan, ikasleak ere geratu ziren bixi bat izututa zentzu horretan, baina, politxe izan da azkenean, ez? Arreta erakartzeko eta azkenean ez dela soilik izan behar zerbait betikoa, ez? Hori horri jau irakurtzazu eta punta zaitezgo. Azken batean gazteak dira, aisialdi talde bat da, eta horren parera ere lakoak izan barute ekintzek, ez? Dinamikoak, erakargarriak, harrigarriak, eta horrela etorri ziren mozorratuta, triptiko batu zituzten, eta hemen bi aste barru ere etorriko dira triptiko horien izan emate horria eta jasotzera. Hori da ikastetxearen helburua, laguntza eskaintzea. Aparte, ikastetxe bauzka beste hainbat egitasmo, beste hainbat proiektu, eskolaz kanpoko jardueratan, jarduera osagarrietan, kapabetik ere bidaltzen dira beste egitasmo batzuk, baina badira janak ikaslego eta ikastetxeari dagozkion egitasmoak, ezta? Hori beste kontu bada. Beharra ikusten da ere horlako gazteekin eta bestelako egitasmoak egitea. Batez ere, Atarrabia eta Burlata eta Uarte bezalako herriguneetan. Azken batean, euskara existitzen da, euskara denon burutan dago, baina ez dago denon ahotan. Zaila da, ikasle hauek, klasera etortzen dira, euskaraz badakite hitz egiten, baina beraien artean nekez hitz egiten dute euskaraz. Etxean bizi duten errealitatea ez da bat ere ez da lagungarria euskararen erabileran, eta errealitatea hor dago, ez da, azken batean ikastetxera datorren ikaslegoaren 5% soilik hitz egiten du etxean euskara, eta gero ere euskara soilik ikastetxean erabiltzen du. Beraz, ikustea euskararen erabilera bestelakoa dela, ez dela soilik ikasteko tresna bat, ez dela soilik ikasi beharreko gauza bat, eta hala beharrez erabili beharreko tresna bat, baizik eta izatea, esildean erabila bizakizuna, eta gainera, ez zera zu bakarrik, ez da, badirela beste leku batzuetan, beste jende bat gazteak, eta zentzu horretan balio ikaragarria ematen diogu horrelako egitasmo bati. Eta hori zen aipatu beharrekoa. Eskerrik asko.